Gaur hemen, 328 toaia kokatu ditugu preso politiko bakoitzeko bat, eta aldarrikatu nahi dugu, berandu baino lehen, preso bakoitza dagokion toaian egon dadin nahi degula, kalean eta gurekin. Bide horretan, kalera dinamikatik, Euskal preso, islari eta deportatu politikoen eskubideen eta askatasunaren aldeko ekimen berri bat aurkeztu dugu gaur, kalera martxa hain zuzen ere, eta bertan, helburua da, 8 egunez zehar, Euskal Herriko herri ezberdinak zeharkatuz, Euskal Herriko herrietan zehar elkartasunez eta maitasunezko aldarri hori zabaltzea. Uztailaren 20an abiatuko da Gernikatik eta uztailaren 27an amaituko da Lakuntzan. Eta bide hori dana oinez, trenez eta barkuz egingo dugu. Bide batez ahaleginduko gara festa, martxa eta borroka uztartzen eta zentzu horretan hainbat eta hainbat ekimen musikal eta kultural ere egingo dira. Ikusten dugu Euskal preso politikoen kolektiboa eztabaida garrantzitsu bat amaitzear dela eta eztabaida horrek oinarri sendoak jarriko dituela preso eta islari politiko oro berandu baino lehen kalean izan ditzagun. Eta hala lortuko balin badugu ezinbesteko izango da beraiek erabakiko duten bide hori kaletik, herritik, herritarrok auspotzea eta babestea. Zentzu hortan deia egiten diogu Euskal Herritar orori eta gazteei bereziki kalera martxa dinamikan eta ekimenean parte hartu dezaten eta Euskal Herriko herriak elkartasunez eta maitasunez blaitu ditzagun. Guk argi dugu, bakean eta askatasunean oinarritutako herri bat eraikiko balin badugu, preso eta islari politiko oro kalean behar ditugu eta horretarako herritarrok kalera atera behar dugu. Ekimen honen bitartez horretarako aukera ezin hobea izango dugu.